Inoiz baino azkarrago hilaren 22 zapatua dela aprobetxatuta, heldu dira jaiak Arrasatera. Herriko lau plaza handienak hartuta hasi dira Gazte Olinpiadak eta hasi dira Arrasateko San Juan jaiak ere. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Zu argitan. Zazpireun pertsona lehenengo Gazte Olimpiadetan eta guantolatziak lan eukiko dau. Bai, bueno, hasinen elkartzen hor urtarria inguruen eta goin arte ongare, baina, bueno, oingoz behintzet oso ondo didana. Urtarrietik ona prestaketa lehenetan ibilita, egunak sortuko zotzen nola baiteko urduritasun bat, ze moduz doia, ze moduz hasi dozu eguna? Bai, jo, azkenengo hastia gainera, eguraldi xai begira egongare, euri xai misagoela, ez da izue, bueno, behintzet, respetetan da biloingoz eta jo, oingoz oso posik. Berrogeita lau kuadriak hartuko parte edo hartzen da bitzia parte olimpiadetan, zelan da dinamika, nola mugitzen dira plazatik plazara lehiakideak? Bueno, gaz laugunetan eta, bueno, hasieran Zaldibarren elkartu gare kapitainekin, mundutza hau horrixa jartzezaben denpora bakoitzen segunetan egon bizien eta hola doiez, azkenen joku bat gune bakoitzean eta hori rotatzen eta, bueno, oingoz ondo, hemen utzik da boin, baina, bueno, gustora ongare jolasten oin arte. Izenak zeruan idazten, zuekin egan. Berriz elkarrekin amesten, handitan zer izango garen, hemen edoan. Zu argitan. Lehenengo Gazte Olimpiadetan hemen txegau Zebero plaza bete eta kuadriarik anima ona zuena. Dudarik, kriston esportua egin dugu zaratzetateko eta hori gaurko helburua. Atope animetia gure pilakidea. Hemen ikuste ditugu zuen kuadriakideak badabitzela aurki jolasiak, ze asmokin etorri zari Olimpiadetara. Irabazteko asmoakin. Beti aurrek urtean izarrek irabaztzaben aurki jolasa eta aurre tope dabil, tope izar. Zer di baten, baina ondo. Irabazten eta irabazin bio. Bueno, dotore, zue bai kuadriako kamisetakin, zelan deitzen da zuen kuadrilla? Boom eta boom, etorri da irabazteko asmoakin edo bueno. Ondo pasateko asmoakin, gero irabazteko. Ondo pasau ez, irabaztera etorri gare, ondo pasau, vamos, beste egun baterako. Hemen ikusten zau txistuakin zertarako da. Ahotz geratzen nazenean, ni kapitaina nazen ez, brazalekin. Kapitaina. Bai, ahotz geratzen nazenean, jendia nire ganat eurbiltzeko, hau erabiltzen dut. Zer moduz ez Gazte Olimpiadak? Oso ondo, pentsetan gana baino beto, gainera ez dauzko lehena hori ezela, pentsetan gana baino asko beto. Bueno, eguna luzie da, lehenak joango zari egon, ez dakigu, hori ez da antolakuntzak esan dagoena, baina, bueno, zen ustez, lehena faten bazarie, eguna luzie da, zelan irudikatzen duzu amaitzea eguna? Oin baino asko beto, seguro, txingurrengo jokuetan joan gare irabaztera dana eta gero gainera Baskari xauko Monterronen, así que atzalerako ja prest. Apai! Lehortu malkoak, asko balortu dugunak, gure gurasoak, ez zirin euskaldunak.
Baina karpan sartu zara, ta trago batzuen ostean, liatzen hasi gara. Ai ama, zein gozoan, sentxazuan, betirako izan da herri berri bat, bidean izerditan eraikia, zuk ere baduzu lekua, hemen gaude gu etorri dugana. Eta hemen txera, lehenengo gazte olimpiadetako irabazleakin zorionak. Eskerrik asko, ja. Ze moduz fan da? Ba, oso ondo, izaten da, hasiare ondo, ja, goizien, eta gero ja jarretxo ritmoakin, eta aurrera gara. AEKak eta AEDek antolatuta beste urte betez, Euskara erdigunera ekartzeko asmoz, atzealdean ikusten duzuen Warcupeko pilotalekua jendez bete dute. Dragoia jetxi da eta atzean dauden guzti hauek dastatu dute. Kontakataka kontakatilu, kontakataka kontata konta, kontakizuna kontatzen, kontakataka kontakatilu, kontakataka konta, asmakizunak asmatzen, kontakataka kontakatilu, kontakataka konta, beti gezurrak esaten, ez zaitu inor sinisten, beti gezurrak esaten, ez zaitu inor sinisten. Bueno, hemen txegaz Dragogijaneko antolatzaietako batekin, zer dela eta beste urte batez antolatu duzu Dragogijana? Zer dela eta, bueno, jendia guztua tortzen dalako. Porrota baliz, igual birpentsatu inbiko geunke ez da jarraitzuala ez, baina momentuz jendiak eskatzen dau. Eta, mengaz, beste urte batez. Aldarri konkretu batzun baitan gainera antolatzen duzue, AEDek eta AEKak elkarlanean, ez da? Bai, jakina, azken baten hau sortu zanien helburua izan zen euskara plazara ateratzia eta gune euskaltzale batero sortzia jaixan bueltan, ez da? Eta hori, hori zaintzen dugu, jolasen bidez, iruditegixen bidez, ezin jau, bermatu jendea guztiak euskera zingo dauenik, baina, gure alegitxua itxen dugu. Orduan, ideia bezala, Euskara erdigunera ekartzea normalian plazan itxen dozuelako, aurten eguraldi eskasa aurre ikuseta zagoelako, frontoira ekarri dozue. Bai, eta, asmatu dugu, azkenien euri asko ikez dauin, baina zer bai, dana zapusteko, eta, egisa esperimentu bat izan dela, aspaldi ez gauen Warcupen itxen, baina, moten da itxur oso ondo gustora dau jendia eta badoie. Beste urte batez, esaten da soldaudaren ohitura azken aldian, bete-bete egin ja, frontoia? Bai, eta beste berreun jatara ezkero, salduinko ginen txuzke, ze jendia gaurreko itxera arte eskien ibili da. Eskerrik asko eta ondo segi jaixan. Eta bakitzue, Dragoia janda gero, euskera jota fuego. Kontakizuna kontatzen, kontakataka kontakatilu, kontakatilu. Hemen txegaz, eta zabitzen jaten? Ez da gizan txuleta entregutan, patatak. Dragoian txuletia. Bai. Dragoi jana da, ez? Bai. Dragoiana izango da? Ez dakit. Santa Barbaragatik jetxitako dragoiana edo besteren baten? Nik uste Santa Barbarakoa da. Eta ze moduzkoa dau? Eja guztetan. Zatzu guztetan, baina, zuri ikusi zaitxugu jate. Bai. Nire guztau jat asko. Guztau jatzu? Bai. Hementxe, Dragoi janean agarra pausa ditugu, ja bukatu dugu. Lelena jarri gare, bukatu lehen hau. Frontoiko lelenak, eskina. Betik izaten garen lelenak. Ze hor dutan etorri zari eba? Sortzi txerditako orgazen. Puntual. Eta behien sortzik eta laurdenetan bazparez. Leku bari geldikitan bare, bari imaginau. Orduan jandozue, Dragoian lehengo txuleta. Hori da, geu izen gare lelenak. Ze moduzkoa zauen? Oso ona, danoi toko jaku oso ona, benetan. Oso ona. Ez da izango lehengo aldixa zue Dragoi janien? Hasi zanetik.
Urtero? Urtero. Faio egin barik? Bai, benetan, urtero indu. Eta gaur eurixa dela eta plazan inbiarrian frontoian. Hemen beste baten behin gauen, zatik eurixe zan eta jarri zauien hemen. Oso ondo, como Dios. Como Dios, harto. Eta honekin hasi, Draoejanakin hasi eta San Juanetarako ze plan. Da buena, bixer tamborra die. Tamborra dia? Zu urtengo zela joten? Hombre, lehengoko urtetik. Ondo. Ogota sei urte noi. Bertan ikusiko gara bai. Bale, bixer ikusiko gara, Ondo pasa. Berdin, Eskerrik asko. Formali bili. Beti gezurrak esaten, ez zaitu inoz sinisten. Beti gezurrak esaten, ez zaitu inoz sinisten. Beti ondokoaz kalakan, kalaguna. Bizkarretik ematen du labankada, kalizkara dakan. Beti zaude ondokoaz kalakan, lere. Beti ondokoaz kalakan. Atzo olimpiadetan arrasateko gazteak ez ziren nekatu eta ikusten duzue nolako giroa dugun atzean, makala badoa poliki-poliki Warkape pilotalekutik herriko plazara.
plazan salto eta dantza batzuk turrutarekin, ze modu zuen San Juana? Oso ondo, oso ondo! Lortu dozue ekartzia Makala Herriko plazara. Bai, lortu dugu. Eta ontsa zaiena geratzen da, Makala, behian egotetik, tente jarri eta zuluan zarra. Ez dakit lortuko benik. Ze moduz ekarri dozue Makala hon arte? Nik ez dut ekarri. Berak ekarri da. Nik ez da. Zuk ez. Eta zein dozue ba? Dantzau! Iturriatzateko kale pausat atzera, 1, 2, 3. Iturriatzateko kale pausat atzera, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aiurra, urtengoa zuri egokitu jatzu Makalaren igoera hori zuzentzia, ze moduz fan da? Ba, nahiko ondo joan da egisa esatea gure gozu. Aitortu duzkuzu, kamaratik kanpo urduru zinguzela, Bai, bastan. baina sartu da, ezta? Bere tokira sartu da Makala. Bai, eta ezkerra bestela. Ikusi dugu hor Makala momentu baten kolokan egon dela, sartuko eta esanetzan sartuko, baina bere tokian eta jaigiru asko zatzera orain, ezta? Bai, hoi lagunekin juergan. Gora gaztiak eta gora San Juana! Behin erregi
Elkartetatik etorri zarien. Txalapartatik. Txalapartatik ikusten dut anak dotore. Oso dotore, betiko moduan. Urtero moduan, zenbat urte ja, bertara etorte. Bueno, nik 7, baina hemen jendiak 25 urte. 25 urte? Bai, fallo egin bat. Aurten. Aurten 25 urtearren Hori da. elkarte bezala. Hori da. Nik galderatxo bat, asko ensaietan dauna etorteko? Bueno, etorten bazare urtero, gero ja oitxuta zaz, daukotzu berrixak, orduen berritara inin bizozu, ez? Behala risa baino bestela, txupau. Dana dala, txarte dute motazu tamborra ibe, ez da ez pasauko. Ez da pasetan ez ebez. Air tambor! Arrasate herri eskolako guraso elkartekoak zariela. Bai, arrasate. Zemo duzto ja? Oso ondo! Ja no bez? Dano, kristoneko pozarekin, kristoneko gogoarekin eta aurrera. Kasurik itxen dutzu? Beti, konfunditzen aizenan ere bai, hori atxarrena. Eta asko konfunditzen zara? Ez, aquí no me confundo, Gutxita. Oso bueno, gutxita. hori ez dakit oso begira dabitzen. Bai, baina bueno, ikusti behar digun urtiko jazen, eta ni liatuta nago ordua zerbe jo behar dute. Bai, no? Ez que... Bueno, zigarrolatik herrira etorrita, asto barik etorri zarien, unitxo zera. Astuean aurrien doie, tozu ikusten? Ez, astuak ez, horrez aldixa die. Ez, aurrien doien astue da, eta bien goixen doie, ez tozu ikusten? Ez dut, horre ez da bastoni. Bai. Konpainiako gaztienak zuzari, da? Bai. Zer dela eta, lehenengo aldiz? Bai. Eta ze moduz doia? Ondo. Ez jarri urduri, Urduri jarri zari lehenengo aldiz urten zailako tamorra dan? Edo telebistan agertzen zabitzelako? Ez. Lehenengo aldia urte pegarelako. Eta ondo doia? Edarto. Ondo erakutzi dutzue? Bai. Bai. Eta zelan joten da tamorra, ber, jo. Hori xili gauzela, ber, erakutzi, venga. Eskoziatik etorri zarie? Hombre, claro. Arrasateraino? Urtero gatoz Eskoziatik. Urtero San Juan bespera egunez? San Juan bespera egunez, bai. Eta ze karri dozu ezuekin? Tamborra, gure tamborrak. Eta Eskoziatik onaino etorrita, erakustaldixa, ez? Ondo ensaio eta etorriko zitzien? Zineten etorriko alperri? Ez, eta pentsau ere. Zenbat ensaio dauz honen atzien? Honen atzien? Bueno, 10 bat edo. 10 bat, eta netara fanzara edo kale inozu? Denetara, denetara. Zuek beti gazte! Beti gazte! Animoan eta hariman. Oso ondo, eta barrilla jotzen kasu honetan ez da? Hori da, barrilla eta erritmoa jartzen, San Juanak ondo azteko. Bezperan, ez dakit, bezperaren bezpera eginda atzo edo gaur da bezpera? Atzo bezperan bezpera. Eta gaur bezpera eta bihar egun handia. Hori da, bihar egun handia. Zelan ospatuko dituzue San Juanak? Kalian. Lagunekin, familian. Eta ontxe tamborra joan? Efectivamente. Bueno, hemen txago Santa Marinako elkarteko kideekin, ze moduz dira, tamborra da? Oso ondo, oso gustora. Bai, zera, lehenengo aldia edo beste urte batzutan parte hartu duzu? Ja, bigarren aldia. Bigarren aldia, barrilla daukotzue garrixan, zaila da edo samurra? Bueno, samurra. Bai. Samurra eta hori zeten da, ez? Barriak gauza bat esan eta tamborrak erantzun. Hori da. Bion artian.
auzo bezala aurkezten zariaren tamborra da. Bai. Baina, Elma auzo bat alda. Bai, Elma auzu da eta oso arreurten gaur, Elman aldez jotzen. Herrixo animetan pixat. Zer da, lehenengo aldisa edo? Ez, gure bigarren urtia da, konparsa moruen da, oso pozik. Ikusten dugu, kolore apurtxo bat ekarri dozuela tamborra dara, txapel hori hauekin. Bai, bi esan pixka da, pixka kamisetako eta gustora. Bueno, hemen topatu dugu, kompaineri txikitzuena. Bai, aurten bakarri borraz, jendiaz da animau, baina bueno, gu ganoraz. Bestela ondo doia tamborra dia. Bai, primeran, oso ondo betiko moduen, goguakin eta oso ondo. Zerke egiten zaitu gaizto beti zorrotza, garratzak, zurritzak, zenbat laino behar, txarkala bat behar duzu bainak irutxa, jausan ezina da, bakarrik zaude, behuzuloak, malkotan, errua ez sueño ez bilatzen zure etxean, sebezuloan, inputan, ikuste zein omen da, zure zauriak. Sekulako giroa, 1400 lagun! Behitu zelako giroa, 1400 lagun, bakizu hemen arrasaten beti bete egiten da, eta, bueno, guztu emoten da berri nota etor. Da begiratu zela onlurra, eta zelako igualdixekin dituen, da hartian bekisto jendetik dira. Izan be, horixe da gaurko handikapa, ez da? Hortxe badagoela lokotaz bete eta ikusi ditugu hortxe, zezenaen aurrean jarri diren guzti hauek. Nik uste, zuek ikusteko zelan eta ikusteko gure ikusliak zelan, zuek jeitzin biako sinatela, eta horre zuzenekua bertatik, azpimarrutik. Zezenaen aurrean jartzea. Eta lokatzetan ikusti. Eta geho zezenako harrapatuz geho zer? Ez dago problema, edakutsitza dara eta guk nahi honiak egatu itxen du manduakin. Oso divertigarria, azkenean lokatarakin eta azkenean joku ematen dago. Zezen plaza honetan arrasatearrak bai, baina arrasatearrenak ez direnak ere bai, ez da? Bai, ni bera. Hori da. Eskoriatzatik arrasatera, zezenak ikustera eta nola ari zarete bizizaten gaurkoan hemen zezen plazan gertatzen ari den hau. Oso ondo, gustora. Bai, korriketan sartu gare eta, bueno, hemen denbora pasetan pizkat eta ondo pasetan. Ze ordutarako jarri zarete zuek zezen plazara sartzeko hor zain, zezena etorriko zain. Hortxe, etxafuegoa pun egin eta barrura etortzeko korrikan. Plazan egon gare 8 erditaraino, eta gero 9 hasi da ja eta etorri gare korriketan. Lasai etorri zare, beldurtuta, hor urteren baten eta egonda, tapoiren bat eta zarreran, gaurkoan horrelakorik ez da pasa. Ez nahiko lasai etorri gare, baina bai, pizkat beldurtuta, bai. Ez da zure errua. Eta gaurko entzierro honetako protagonista nagusiarekin gaude. Zer moduz doa entzierro, ondo? Ondo. Está muy difícil para saltar por el charco, pero lo hemos intentado. Zaila da, gortxe ikusi ditugu zuri zezenaen aurrean dena eman duzu goitik bera, zikinduta lokatzakin zaude, baina zu jarri duzu gaurkoan hemen zezen plazan emozioa, ezta? Bai, arena por todos lados, la verdad que sí, porque no sé, pero
me siento el doble de pesado. Casi todos los años puedo saltar más fácil, pero esta es la primera vez que veo que está tan pesado. Por el charco y así, por la lluvia. Eta zezenak harrapatu zaitu bai ala ez? Ez. Onena zarelako zu eza? Bai. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa jasan ezina da. Bakarrik zaude, begizuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Segizuloan, ilunketan ikuste zein omen da zure zauria. Zezen plaza dau guretako oso peligrosua, dau guraz beteta, eta bueno, baina hor dabiltzate umiak pozik ikusten, eta bueno, gu gustora bebai. Zuek bai hemen hartu duzuela leku onena, ezta? Bai. Eta hots hori? Ez da, atzo bezperan atera zinaten, parrandan ibili, eta oraindik lotara joan aurretik zezen plazako hitzordua ezin da galdu, ezta? Ezin da. Zergatik? Beti etorri behar ziretara. Beti etorri beharra ikustera. Oso ondo, baina zuek etzarete animatu zezen aurrera errekorteak egitera, Gu ez. Gu ikusi bakarrik. Zuek ikusi bakarrik. Eta ikusten ari zaretela, nola ari zarete gaurkoa ikusten? Barre. Barrezka ari zarete? Bai, oso. Eta zer egiten diozue zue barre? Bai, benguen. Rekortadori. Errekortadoreiz nola ari dira barre egiteko zuen? Apurua gaizki. Apurua gaizki. Ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen zarena berrian, laino beltzen erdian, ardilatzen erdian, bere zuri horrian, zarena berrian, ardilatzen erdian, herrien bezerrian, ardilatzen erdian, baina olatu herrian, ardilatzen herrian, aitezin herrian, gustoko ez dudanaren, ez garen desberdinak. Zer moduz ari zarete pasatzen hemen kale jiran? Ondo. Eta ikusten dut erraldoi eta kilikiak hemen atzean ere badaudela, gora begiratu behar dira hauek ikusteko, eta zuek gainera hauen barruan ibiltzen zarete? Bai, barruen. Bai. Zer egiten duzuena zuek kale jira honetan? Indar asko gora eta gero bueltak. Bestia, bai. Bueltak baina mareatu gabe, ezta? Bai, mareatu gabe. Beste urte batez, atera zarete, Arrasateko erraldoik eta kilikien konpartsako lagunak San Juan eguna girotzera, ezta? Bai, betiko moduen, presga sumiekin poza handia itzeko eta hori goiza gainera egun txoragarria urten da, así que aprobetxau. Eta gaztetxoenak herriko txikienentzako bereziki badira garrantzitsuak erraldoiak eta kilikiak, ezta? Pila bat. Ikusten dagoenien erraldoiak ikusten dozu bere aurpegixak eta poz-pozik irtetzen diez.
hemen San Juanetako errege honentzako zer dira erraldoi eta kilikiak? Niretzat izan die, eske txikitatik nago hemen sartuta, 5 urteetatik, eta azkenien, noia mapik urte, 13, 14. Eta niretzat azkenien beti izan da referentzia bat, konparsa moduen eta holan, beti aukio bere familia, eta horregatik sartu nintzen, eta guztau jat. Osea, txikitatik da hori hemen, eta placer bat. Bueno, kuadrilla, zuek zarete gaurkoan protagonista handienak, ezta? Bai, erraldoi eta kilikiekin, familia eta herritarrak arrasatear guztiak pospozi jartzen zabiltzate, ezta? Bai. Zer da egiten duzuena zuek San Juan egunean? Dantza? Buelta eta buelta egiten duzue? Bai, erraldoiek. Erraldoiak hartuta? Bai. Eta nola egiten duzue zuek erraldoiekin dantzan? Balsa egiten duzue? Zein dantza egiten dituzu? A ber, kontatu guri. Balsa txikia, polonesa, balsa txikia. Bikote, egon gara gu, erraldoi eta kilikien konpartsako lagunekin, hortxe erraldoi barruetan dabiltzanekin, baina zuek ere, bestaldean, kalean, gozatzen ari zarete beraiekin, ezta? Ai, oso posi gabiz. Bai, asko gustatzen zaizkizu zuri, erraldoiak eta kilikiak? Bai. Bai, zein da zure gustukoena? Hauze. Hauze? Haundi horiek, ezta? Bai, ezta? Orduan zuek San Juanetan ez duzue utxik egingo erraldoi eta kilikiekin, ezta? Ez, sekula, beti atzetik ibiltzen gara.
pareja bikote aldakeria. Agaiena batera zurekin. Salto. Deno batera guazen ni. Hori horretan, lurrera. Salto. Azken aldi. Bartolok ez du mari, bere amez gozoetan, bai ordea Jose Mari, hau maite du benetan, zer diren ezan ezinik, dabil zezkutaketan, eta tristuraz beterik, bizi dira penetan. Maitatu bihotzez, inoiz ez ezkutatu, sentipenak askatu, zarena kanporatu. Maitatu bihotzez, inoiz ez ezkutatu, sentipenak askatu, zarena. Inge, zer da gehiena gustatzen zaizuna hemen, jolas parketik? Neri gehien guztau jatena izan da tirolina, zera oso luzia eta dago ondo organizata, asko guztau jat. Egia tirolina, jendei asko gustatzen zaiola, baino beldur pixkat emateu, ezta? Bai, ukitzen bazu beldurra alture, igual, bai, nik ez dakot partikularmente botanaz askotan, tirolinetatik, baina beldurra purua pasatu berdin. Zu gomendatzen jazu horre egotzea 85 kilokin eta botatzea, nahi beldurra ematit igual soka ustea, eta hemen, istripun emateok ditzea. Ez, soka horrik normalean aguantatzen dabia hasta kotxe bat. Kotxe bat aguantatzeu. Zuri aguantako dutu? Orduan gero motatuko gara, eta, a ber. Zertan nahi zaite jolasten, zer da hau? Esplikatu mesedez. Alarrana da, eta dauko zulo ezberdinak eta zulo bakoitzian dau puntuazio ezberdin bat, adibidez hemen zulo honeitan die 5 punto, hemen die 10, hemen die 25 eta hemen 50. Eta zein dago bena hemendikan irutatik? Pike bat hon behau. Inor ez dagoena ekain, zuri ikusi dut eta oso ondo ibilizea, Bueno, Bai. Da nahi zen. Zer iruditzen zaizu hemen dauna antolatuta? Bueno, umien dako jolas pare bat daut, oran pizkatxo bat lasaitxu bat, hemen tirolina hau berrixa da, hor da uniria gainien ikoitzen, baina ondo, gauza desente dauz, eta bastante politxa. Aktibidade asko haue, baten bat probatuko zu, ni biri naiz lehen... Nik ez on probau bierrez, alabiak horretarako da. Bueno, ikustea behintzat disfrutatzeguela, hori eskertzeko behintzat. Hori bai. Maitatu bihotzez, sentipenak askatu. Bueno, zer dako hemen, pixkat, esplikazio bat. Pixka danetik hasi nazitzen bola bat eta gero bukatu bolan. Ez da ondo. Zenbat orduko lana izan da? 5 minuta asko jota. Bueno, eta hemen zer daukau, zeiz egiten? Dakit, pertsonai bat bezala. Pertsonai bat fikziozkoa edo ezagutze dugu? Ez dakit, inventau nagoen. Eta nola izen hau? Ez dakit.
Ez dakit, niokan ez dut jarri zena. Oso onda izaiten, Bueno, ez da lehenengo kaldia itxenotela bestiñatik. Bueno, nik uste gura dixabe lagundu hauela, umiak azkenean posikolako aktibitate berritxekin eta tirolina kolako kajen eta nik uste horrek tiratzen dela bastante eta umiak posik etortzen dela, orduan hori, bai eguraldizak eta bai jolas berritxek laguntzen dela. ¡Gora Arrasate! ¡Gora! ¡Gora San Juanak! ¡Gora! Teber Altube plazan aurkitzen gara eta eguzkilaru segituan datorrela esaten ari dira. Umeak irrikaz daude, goazen ikustea, ea zer moduz ari diren pasatzen. Eguzkilaru zer moduz hau, ondo? Hori da, oso ondo. Ondo gozaldu duzu, Venga, tiratu bat! Bi eta hiru, Agia suave. Oso ondo, venga! Bueno, eta ze gertatzen hemen, zein da eguzkilaro, kontatu iguze pixkat, ze baitu zen beste gogo, behak inoteko? Bada eguzki bat bezala holan berezia, badala Arrasateko eguzki berezia. Eta ze bauka ze gogoa behak inoteko? Ez hau zue? Makano igo behar bau berakin eta normala da. Normala? Eta nola? Ez hau zio zue? Bueno, ze moduz ezate pasatzen hemen? Ondo. Ze izate egiten? Auki bat. Eta zer da gehiena gusta ez daizuena? Arrasateko San Juanetaz. Bastakit. Bueno, igual, atzo egon zen hor biteri. Atzo, hor, ikusgarri xakor biteri. Oso ondo, egun hau beti berezitza da, gaztiendako, Txilipurdik antolatzen daen kontu honekin, beti umie pozik, eguraldize lagun, eta oso ondo, umie gustora, geube gustora. Egun hau da oso politxa umiendako eta guretza bai, azkenean asko gozatzen dabe eta gupe bai gozatzen dau. Guri bai pixa gaztetzei gule egun honek. Bai, gaztetzen dau eta energia emoten dau. San Juana! Bueno, eta ze musa izate pasatzen zuek hemen? Asko gustatzen zaizkizu San Juanak? Bai! Zu gustatzen hau dela zure bitzeko egun hobenetariko bat, ezta? Bai. Etorri Azpar festara edo fan pistinara edo eta refreskatu. Eta urasko edan, bai. Ondo. Eta jendeai eta bustio zu eta bultatzen ibilizate, o nola? Bai edo ez. Zu oso mutilasoia ematezu, Zu hortzen mutxintxo? Bai. Seguro? Bueno, batzutan. Aparra bota, gero ur eta berriro lan. Eta ondo etortzea, no? Beronekin? Bai, ondo. Pues, festa hau, dan la bomba con esputa! ¡Aupa! ¡San Juanak! ¡Aupa! ¡San Juanak! ¡Aupa! ¡San Juanak! ¡Aupa!
ikusten duzuen betetzen ari dela, zeukin zeujan kuadrien arteko bazkaria adirira hemen antolatzen, eta segituan dena bete egingo da. Beraz, goazen pixkat ikustea, bazkaltzen zer egiten ari diren, eta saltxan sartzea. Goazen. Goazen bai! Este beta, Xiberlutz, Rockyman. Denak eskiak aidian, guai! Zue bazkaria non daukazue? Gu bazkariek etxien, beti moduen, ez duzkoek enbitago hemen gazteizek eta horregatik. Ja, etxie. Hemen gaztek etortzia bazkaltzea da zuek edatea, eza? Gu bidea jarri dut ja horako gauzak eurek egin dizien, da aprobetxa diziela. Ez da gutxi, Hemen hauei dira sukaldarei, da ikusi sukaldari nola ian bizitzen eguna, dena patxaran, zote esateko? Hemen lasai ez, ondion egun kutxan, ondo. Eskusa ez dela esan du, bestek dagoela hor sua egiten, da haue bitarten sukaldatzen esiko jela, gero. Ura berotu imida. Egun graduta elko ondion zoten dagako. Ni uste hemen ja sillako postura hartu zula eta ez dela mogituko asko, Bai, ondion, zututeko, ondion ondo jabiz. Pixka bai, ez da? Bai, ondion indarrakin. Bueno, zemuz dikoaz San Juanak. Ondo. Eta hemen bazkaria, ikusi ez jendea sukaldatzen nahi da, eta zuek hemen ze? Ezebez, dana prest. Guk dana prest. Diako gauzak erosita eta ona. Jendea sukaldatzen dabil, da zuek hemen... Hemen. Zuzuz esateko? Oso ondo. Bero asko? Bero asko, gaur bai. Eta zein behar da horren aurre? Hori erauzi. Eta alkohola gutxi eta ura asko. Hori bai. Eskualeria dantzan, eskiak aidian, eskualeria dantzan, buiaka eskualeria dantzan, dantzak ilan eskiak aidian, buiaka eskualeria dantzan, Xiberlutz beltza Rocky. Beste urte bat Lurdesekin, hemen ezaguna da, zezate egiten bazkaltzeko. Guardion, San Juanak, entzun, zein bihugu bazkaltzeko, eski ez dakit, si es un arroz caldoso, un arroz meloso, ez dakit, a ber, caldoso esaten didate horti, bai, un arroz caldoso bat. Zer izite guen hor kanpotik amon ez diat hortzen, Keba, denok akati ba. Bate etortzea. A ber, zer deu? Hemen gure arantzazu, Pizze cocina, arrainan arroz kaldo zuen preparau bizkue egik eta Juankarrek. Horre da. Eta zuk ez? Guk ez guemen laguntzaile, beste guztia prestatzen. Patata jaten, Bueno, patatak urdai azpikoa txorixua daretek ekarri dugu. Zuk egin zujan, erokedi gujan. Nei Lourdes esan diate oso ondo ematezula jaten, da beti zoze pikatzeko igual. Bai. Zehoze emango jazu. Hombre. Zehoze bintzat. Bai. Gozeuta gaudela. Egize da, que igual... Da ona. Igual arriko agure ekarri dira, Aurten berandu aldu zaren. Bai? Rockyman, denak eskiak aidian, guai! Nire bihotzera, nire babesera, egun sentia heldu aurrez. Zatoz, nire barrenera. Ez esatezu ez zuen lagunataz. Ondo portada, etxetik garri itxudana moztuta, oi asko aberakin jau erosketak, erto. Zu ez ezate, jate buenak, no? Beste egin da zuen Hori da. Importantiena sukaldatzea, gero, paskaltzea gara beste gauza. Itxo apur bat, honek esatu bastante flojo da, ondoko paiako... Guengo, zorrea, kritikatzea. Onxatose. Bai, a ver, zinezuen. Zuzera, arazetekoa, petapetua, Ni tolosarra ez. Ondo dau, baina faltadako... Hobetu beharrekoak, esperientzia, txampiñoia be... Ez ez da probatu, baina zu jaikuz ez esperientzia bada zaiola. Tal cual. El ojo, no? Baina, ez que urtero da iguala. Hau da, paella, valentziar paella bat. Arroza, oiaskoa eta konejua. Arroz pixkat oiaskoa jarri da,
paella valenciana esatezu. Hombre. Zuk ez da gizu, bueno... Qué complicado asko, Osa, egiten dut minimalista. Paella simplía dago, Tolosan zela egiten da, ba? Tolosa, ez de telepizza eskatu eta jazta. Guk arrasaten egiten dugu paella valenciana. Hoi da, San Juanak. Bakarrik, ze lagunak ez etorten, gero bizitan. Lagunak ez, hau indut nik bakarrik, lagunik ez dauketelako. Ba, bueno, paella saltu gara itxe, baina igual arroz con cosas, hobeto esatia. Zer da, igual, nundik ikasizu, iten paella hau? Nundik ikasi hau, bueno, ba... Gaur da, leloko urtia itxonduna paella, eta, ba, gurasu eta ikusitakoa, ba, hemen replikatzen saiatu gara. Ez dago sekretismoa, ez dago pauta bat segitzeko, ezer? Ezer. YouTubeko tutorialetik handa? Ez dantzu, gurasuei ikusitxa. Vale. YouTubei ikusi ez dugu. Eargita, laguna ze, ondo sukaldatzeu edo... Bueno, gero esango zu, ez da, oingoz, itxura ona, jendian feedbacka ona. Konfiantza ekazu edo? Dana, konfiantza, dana. Eta gutxi, A ver. Bueno, erre inbida, así que horreta... Ez da, gure errua, barkatu. Guazen bai Este betza, Siberlutz, Rockyman Denak eskiak aidia duai Bueno, hemen ikustenen izena gustatzen nahi zait. Zer da, pixka zeizat egiten, zeizatezoek sukaldarik, profesionalak hemen kuadriako. Paella saietzana. Da plato estrella kuadriana. Plato estrella? Bai. Dene gustatzen zaizue? Dale. Bera da sukaldaria. Bera? Da, bera bai. Kasu ez zaitezue lagundu goza mozen da hola? Bera izaten da hori da. Osea, zuen bezala lider. Bueno, hemen dontan bai pixkat, baina asko laguntzen duztien. Bueno, earki, ondo ya pasatzen afonika gola, osea que golosiko jo, pixka, disfrutatzen. A ver, bueno. Que orain ni hasi binez goiena da nie. A ver, esaten dit hone goienako galdetzeko. Zein behar dezu bazkaltzeko, Mikel? Arroza. Ez da izango. 5.843. ¿De qué? 5 a tope, 8 suave, 4 a tope eta 3 reposo. Jesus, oingo gaztien nola nintzen da bien paella bat. Bueno, eta orain, zuk egizu janan, eta ni hoi goienarako lanien. Ez di, que goienara noie lanera, Bueno, bas, Jesus, beste txupakamara. Goikobaluren eskutik gaur Eusko Labeleko produktuak eskuragarri ditugu. Ekainako 26 herriko plazan arrasaten, azken eguna San Juanetakoa. Ea zer dioten. Bueno, ikusten egia egaluzea izan da preparatzen, ze muzikoa preparakuntza? Ondo, oso ondo. Baina urte datatzen zea hemen, ez da? Edo beti bitzen sukaldatzen? Damakit, uste 13 urte damakit, urtero. Egia esan, urtero ez dutela ekartzen egaluzia, ezin da arrantzalegoan dala gutxi hasi dira. Eta suerte eukizue, atzo, Baporia Kastillo, Getariko Kastillo etorri zen 3.000 kilokin, eta hane hosi genuen, baina zaila honitzan. Ordu bete behandu etorri bazan, ez genuen ekarriko egaluzia. Eta egaluzea ez bazan egongo, ekarriko nuen produktu eskolabel, o Lumagorri oieskoa, o kilometro 0 hamburguesak, o txerriko ja. Behintzat, egaluzak haula, espero gero probatzea, eta segurona hola, ez da? Bai, zero. Perfecto. Eta freskua. Argi, arra. Bueno, eta zemuzkoa da hemen lanen ibiltzea.
Ba, ederra, ze hemen taldien lan egiten dugu eta danon artien oso ondo moldatzen gare, ja badukugu lekuak gutxi gorera hartuta, beste urte batzutik hartuta eta oso ondo. Ikusen, zarrakasta izatera izaten, jendea hola itxoiten bixa probatzeko produktu guztik, orduan azkenen goza, ez da ikustea jendeak erantzun iteula. Hombre, badakizi beste urte batzutik ganorezko eta kalidadezko jeneru edala. Eta gainera izango nauke, izaten duen moruen honek merke, ze 3 euro gaitxik. Emuten duen zatixa eta edarixa, gaur egun, txoio bada. Urtean behin ite hau, ekainako 26, eta nahiko, ez da? Azkenen hau da txoiazo bat, eta ezin du izan egunero 3 eurongatik hau. Hoize. Baina, bueno, gu pozik, ataratzen du dirua goiko balurako, horregatxik egiten dugu eta oso ondo. Perfecto, mi esker. Bueno, zer itzu zaizu antolakuntza Euskola Beleko produktunak eta? Oso ona. Oso ona. Jauti doi eta urtero oso ona gainera. Urtero oso ona. A ber, ondion ez dau probau, baina... Bai. Egaluzea ez dezue probatu, baina ja ikuset edarik ja presa dago. Bai, egarrixe daukagu eta egarrixe bai. Bueno, gaur ekaineko 26, azkeneko eguna San Juanetakoa eta antolauta Euskola Beleko produktuan dastaketa. Zer ditzu zaizu ikusten ega probatzen izala zehose? Oso gozua eta oso ona dagoela. Ondo inda dagoela eta... Zer izaten jaten? Atuna, hori atun esaten, eta bonito atun. Egaluzea. Egaluzea, oso gozua. Earki, osake, gomendatzen zu. Bai. Hemen dastaketakin, ze itxurauka egaluzeak? Eharra, eta oso goxua. Goxua eta ez dezu probatu guen dikan? Bai, baina pitarra, ontxe probako eta fijo. Ja begira ekin nigai maite mintzen. Entzierro ondoren, jaizer jamarik eta buah. Indarrak hartzeko eta prest. Hombre. Goxuakin. Guen eskatuko dugu eta espero dugu. Egotea, esan diaten bezala, espetakular. Honi ontxe, fijo bukatu eta beste baten. Bestat eskatzea. Bi esker. Eskerrik asko. Hau izan da, aia izaten azkeneko eguna San Juanetakoa, zemuz jundia San Juanak? Niretako oso ondo. Niretako oso onak. Egon gare sesenien eta, bueno, danetan eta... Gaur izan da gainera oso barregarria, oso ondo. Eta amaitzeko antolakuntza hau, perfecto, ez da? Oso ondo, benetan. Gero Kiko Veneno akorren ikustea eta... Lehenengo dantzak, mesedez, oso ondo. Ekainako 26 hemen amaitzen dira San Juanak arrasatekoak, herriko plazan, baina nire atzean Kiko Veneno ukiko dugu gauean, bere kontzertua jotzen eta gaur zuekin jaiak amaitzeko, bera besti batekin utziko dizuegu. Gozatu!
sé que no tengo salida. Mamá, esto puede ser el fin, esto puede ser el fin. Sin poder salir de aquí. Intento mantenerme lejos de los ferroviarios. No sabes, me dijo que se bebe en tu sangre como el vino a diario. Yo le dije que no lo sabía, pero después tirando del hilo, la acordé de aquel que una vez me dio un puñetazo en todo el cigarrillo. Mamá, esto puede ser el fin, esto puede ser el fin. Atrapado por el blues de Messi sin poder salir. Ya está enterrada ante las rocas, pero la gente habla todavía de la pena que le toca. Yo estaba viendo que iba de mal a peor, y últimamente la vi encendiendo de la calle mayor. Oh, mamá, esto puede ser el fin, esto puede ser el fin. Atacado por el club de Memphis, sin poder salir de aquí. El senador ha llegado, enseñando la pistola. Mañana sacas a mi hijo, todo el mundo está pintado la boca. Con el bajío que yo tengo, todo lo malo a mí me pasa. Si voy seguro, me cogen de marrón, debajo de un camión y sin entrada. Oh, mamá, esto puede ser el fin, esto puede ser el fin. Atascado con el blues de Memphis, sin poder salir de aquí. El hombre lluvia me lleva remedio que aliviara mi locura. El primero era un remedio sureño, el segundo ginebra pura. Como un loco hice una mezcla que me estranguló el cerebro. Y ahora veo a la gente más fea y he perdido el sentido del tiempo. Ah, mamá, esto puede ser el fin, esto puede ser el fin. Oh, mamá, esto puede ser el fin.